Bai, Samir, dura duna, izteko Euskalaritzaren elkartearen dura duna, eta presidenteak, egun onden hori, torre zaiten guztioi egun on, nire aldetik, alde batetik azpimarratzeko, nola baite, nahi dugula, ongi etorria ematea, ekimen berri honi, eta San Miguelek antolatutako ekimen berritzaile honi, bere momentuan urbildu zitzaigunean, ondo, baloratu genuen ekimen hau, eta gure balorazioa guztiz positiboa izan da, alde batetik aberastu, egiten duelako dudarik gabe. Getxok eskaintzen duen eskaintza kultural eta gastronomikoa, eta bestaldetik ere jakin badakigulako ostalaritza moto txarretik pasatzen ari dela. Eta ostalaritzaren sektorea getxok oso importantea da, hemen aipatu den moduan lanpostuei dagokionez. Beraz, ari gera hainbat neurri hartzen ostalaritza, merkataritza, hirugarren sektore hori laguntza emateko nahian, eta ikusten genuen ekimen berritzaile eta potentzia hau ere importantea izango itzatekela, eta hemen adibidearekoa azken batean hemen da eskolarien artean gehiengoak getxostarrak direlako, eta hori guretzako importantea da, hori adierazten du argite garbi getxo kostalariek ondo baloratu egiten dutela ekimen berria. Beraz, gure aldetik hoberena opa egiten dugu ekimen honi, eta getxoretzako beste aitzaki bat getxora hurbiltzeko eta getxoek eskaintzen duen guztia jasotzeko.